Maiane Txoperena Iribarren naiz. Gaur egin dugu tailer bat pixkot sorkuntzaren bitartez emozioak nola landu. Lehenbiziko partean testu diferenteak lehitutugu idazle ezberdinenak, eta saiatu gara identifikatzen testu bakoitzan ze emozio zegoen eta ze baliabideren bidez lantzen zuen idazle bakoitzak emozio hori. Eta bigarrenean ja erronka bota diot edo praktikan jartzeko emozioen adierazpide hori edo sorkuntzaren bidez. Eta gehieran kriston sorpresa hartu dut, gazte pila batek parte hartu dute, batzuk kantak dituzte, bertze batzuk esaldi batzuk, bertze batzuk poemak, bertsoak. Nik uste dut polita dela momentu bat hartzean horberak ere bere barrura begiratzeko eta bere emozioak begiratzeko eta hori sorkuntzaren bitartez kaleratzeko.